Pictures. Garai latzak igaro ditugu. Kristautasuna gu garbitzen saiatu zen. Gu akabatzen saiatu zen. Antzinako sinesmenak ustekeri bihurtuta. Gure bildur zirenak, begi bakarraz bada ere, ederki ikusi genituen etortzen. Hala ere, mehatxurik handiena, ahaztura izan zen, ez sinistea. Bapatean, gure aurka egondakoak gure alde. Sinesdun bat izan zen hain zuzen ere, baserriko kontu zaharrak hartu eta gu berreskuratzen saiatu zena. Baita lortu ere, bizi gara oroimen kolektiboan. Eta iritsi da azkenik gure mendekua. Gure atzetik ibilitakoak, gugandik ikusten ditugu iesi. Begi bakarraz beti ere.